Bilboko medikuek 8 bat egun egiten dituzte Cabo Verdera doazen bakoitzean. Salirlako ospitaleko kirofanoetan 57 ebakuntza egin dituzte azken bidaialdian. Besikulak, tiroidesak ere, gero mieri, fimosisak, herniak eta eta 17. Anestesista bakarra dago bertan eta ezin da denera iritsi. Hemengo teknikak garatuagoak ere badira eta kooperazioa aberasgarri egiten zaie, denei hemengoi ere bai. Deuren posat, eskerronat hori, total aberasgarria. Anestesista bat eta zirujau bat beti joaten dira taldean, baita ginekologo bat ere. Extracciones de útero, extracciones de miomas. Umetokiak ustu, miomak kendu eta laster bularreko azterketak egiten saiatuko direla dio Renedo doktoreak. Jubilatuta dago, baina prest deitzen diotenean abiatzeko. Laparoskopia eta begietako mikroskopio bat lortzear daude orain. Mediku gehiagori bidea zabaltzea du helburu Afrika Avanza ekimen honek. Todos somos voluntarios que donamos nuestro tiempo, nuestros conocimientos. Hango osasunagintarien oniritzia bai, baina Cabo Verdetarren errezeloak egon ziren hasieran, mesfidantza arrastorik ez dago gaur. Ellos ya saben qué semana vamos a ir, pues nos están esperando para... Bilboko medikuek noiz doazen zain egoten dira orain eta kontsultak eta ebakuntzak aurre ikusten dira. Os médicos solidários da Associação de Cooperação África Avanza e a ONG de Bilbao África Avanza. Cabo Verdeko telebistako albiste ere bihurtu da Bilboko medikuen ekimena. Berri gehiago eman beharko dute 2015ean beste 8 bidaia egingo dituzte eta.